Bai, zentzazio bisek, ez? Pena hori, negarra azken baten emozio asko kontenidu dugu azkenengo egunetan, eta bueno, azken baten momentu baten puzkatu emizu, eta jente guzti ikusioten egin hor, eta ezin eurei kopi eskaini, ba hor pixkate ba, bera indot, ez? Baina, bueno, aldi berin, esatuzun mogun, arro be bai, ez? Arro taldiaz, arro afizinoiaz, uste dute jokalarizek partidu hundi bat indabela, afizinioi demostratu dela, azte bukaera osun txapeldunek dizela, eta hau da bidi, ez? Gaur momentu gogorra da, baina bueno, harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Ba, eskertzen dugu lepile bat, euren laguntasune, gure bisotza eurek izan di, bisotz gorri xe gainera, bai amengu, bai Iruñan dauen jente guzti, eta eurekin batera indartzua bega, eta eskerrak emon, besterik gabe, ez? Eta bai, gola indugu lehenengo minutun, oin dozkue lehenengo minutun, jaso dugu, eta normalista momentu ikonena, ba, bueno, final bat azteko, ez? Baina taldi demostratu bat ez bestala errenditzen, eta beti deukela puntu bat geixa, eta bueno, demostratu horre, ba, bueno, talde oso on baten kontra edo onenetako baten kontra gai dela, ba, borrokatzeko. Bai, a ber, esaten duz moen, arrexek ipintzen goiez, pausuk emoten goiez, ba, bueno, gorutze itxeko ez, egixe da, ez dakigule margen hori zenbateko izango da, gero eta gatzago dela pauso hori emoti, baina jarraitzuko du lanin, eta gaurko gindarrasko emoten dozku, golako afezio eukitzik, ba, itxen dugu egunero biharra, ba, ilusinio gehi askuti, eta pentseti bai barriro intentau bidogule baurei postasunek emoten jarraitzeko. Ez da erresa beste pauso bat emoti, ez? Ez dakit galdurra ikutu dugun edo ez, baina demostra dugu Real Madriden kontra lehiatzeko gai gazela torrek nahi dugu zen, ba, bueno, ez gau zela hain urrinin, ez? Bueno, lanen bidogu, plantillan edo fitxaketetan asmatu bidogu bai beste pauso hori emoteko, jokalaririk onenak mantendu bidoguz, eta gero, ba, gunerokotasunin, ba, bueno, gu entrenatzaileope, ba, bueno, beste bueltat emoten jumbigat aldiei, ba, egunetik eguna lehiakorra hau eta bizeteko.